Kaixo guztioi, ebatziko dugu 2018ko iztailan agertu zen ariketa bat, bai, behar edukoa. Alde batetik, ematen dizkigute, lau matriz ezberdin, eta esaten digute, bueno, F bider G, izan behar dela H bider Karen berdina, eta hori berdintze horretatik lortu barretugula A, B, C eta D parametroak. Bale, barduan egiten dugu hau bider hau, A bider hau, bider berdintzen ditugu, eta agertu zaigu ekuazio sistema bat, lau ez ezagun eta lau ekuazioekin. Eta bestetik daukagu, bai, aurkitua matrizearen n berretzailea, oda, aurkitu behar duguna da n, esaten digute a ber n ematen duela hau, eta a matrizea honakoa dela. Orduan, egin behar duguna da, ziurnik, rekurrentzia metoda, ezta, egingo dugu honen karratua, honen kuba, ikusiko dugu zelan aldatzen den matrize hau, eta gero konparatzen dugunekin, eta eaz informazioa atera dezakegu. Hasiko gara, beraz, a atalarekin. Egingo duguna, izango da, f bider g kalkulatu, eta bestetik batetik, h bider k. Hau kalkulatzeko, ba, bueno, azkenean, hau, bider hau, ematen digu, hau, hau, bider hau, ematen digu, hau, hau, bider hau, ematen digu, hau, eta azkenik, hau, bider hau, ematen digu, hau. Eta orain egingo duguna da, ba, hau berri datzi negatiboa kontuan hartu. Eta horrela garaten zaigu, eta orain egin behar duguna da, bueno, ba, h, bider, bai, hau biderkatzen honekin hau ematen du, eta, bueno, negatibak eta parentesiak kontuan hartuta, hau ematen digu. Eta esaten digutena da matrize hau honen berdina dela. Beraz gertatu barrena da, hau honen berdina izatea, hau honen berdina, eta horrela. Beraz ikitatzeko ditugu zentzu diren, geratuko zaizkigun, hiru ekuazioak. Horrela geraten zaizkigu berdintzak, eta horrein ingo duguna, ba, bueno, ba, alitago ditugu letrak eskerrera, zenbakiak euskinera, eta hortik aurrera hasiko gara jalanean, geratzen zaitu diren A, B, C eta D. Bale, horrela idatzita, zuzean ikusi dezakegu. Gozo bat, adibidez, hau, B, bat balio duela, hemen baitara ikusi dezakegula, C, 0 balio duela, eta B eta C erabilita, hemen sartzen badugu, atera dezakegu, D, kasu honetan, B balio du bat, minus B bider 0, 0, minus T, berdin, minus amaika. Beraz, D eskuinera bezatzen badugu eta minus amaika eskerrera, bat plus amaika, berdin, plus D. Hortaz, D balio du amabi, ja daukagu beste bat. Eta eskena lortu behar duguna, dela A, emetik atrako dugu, minus iru A, minus B dela bat, plus D dela amabi, ematen du 0. Beraz, minus aterako, irua eramango dugu estatera, minus bat gehi amabi da, bai, amaika berdin iru a. Hortaz, amaika zati iru berdin a. Eta ja dauzkagu a, b, c eta d, eta bokatu dugu lehenengo atalarekin. Eta orain bigarren honetan, ba esan dakoa, ikusi behar dugu zein den n-ren balioa. Horretarako, hasiko gara, agarratu baku eta horrelekoak kalkulatzen. Akarratua. Kalkulatzeko egin behar duguna da a bidera. Hau da, 0, minus bi, bat, 0, bider. 0, minus bi, bat, 0. Egiten badu, horretaz egu 0, bider, 0, 0, minus e, minus bi. Horrein, 0, hemen, 0, bat, bider, 0, 0, eta hemen, minus bi, minus bi. Bale, orain, a ber iru. Eta hoi zango da, minus bi, 0, 0, minus bi, dela karratua, bider berriz ere, a, eta honek ematen dugu, minus bi, bale, minus bi bider 0, 0, 0, 0, orain da, minus bi plus lau, hemen lau, eta orain, 0 bider 0, 0, minus bi, eta hemen 0, 0. Bai, eta egingo du baitari urrengoa, eta gero hasiko gara ja baloraten zer daukagun. 0, lau, minus bi, 0, bider 0, minus bi, bat, 0, eta honek emango dugu, 0, lau, 0, 0, 0, orain, minus bi, 0, 0, eta lau. Bale, orduan, ikusi dezakeguna da, hau mugitzen dugu pizkatu bat bera, eta jarriko dut hemen goian hasierakoa. Dela, 0, minus bi, bat, 0.
Nik ikusten dudana, bai, alde batetik dauzkagu hau bezalakoak, bai, eta beste alde batetik dauzkagu hau bezalakoak. Ez, non dago ezberdintasuna? Ba, ezberdintasuna lehenengo izango da, non dagoen zeroa jarrita, hemen dauzkagu diagonalean eta hemen kontrakoan. Hemen diagonalean eta hemen kontrakoan. Horretaz aparte, ikusten dugu nola hau bezalakoetan, bai, eta goratu hau dela. A ber bat, hau dela A ber bi, hau dela A ber iru, eta hau dela A ber lau. Horretaz aparte ikusten dugu, nola A ber bat zenbaki ezberdinak dituen, bata negatiboarekin eta besta positiboarekin, eta honen bikoitza, eta hemen ikusten dugu, batzerako partido, bata negatiboa eta bestea positiboa, hau da honen bikoitza eta negatiboa leku saldatu da. Bai, ba, orduan, imaginatu dezakegu hemen, hau honen bikoitza zatea eta negatibo berzea aldatzea. Bale. Hemen ikusten dugu, zenbakiak berdina direla, zeinu berdina daukatela, zenbakiak berdina, eta zeinua hemen negatiboa dela eta hemen positiboa. Zer da ikusten dugun hemen, non daude bi zeroa jarrita hemen, ez da? Horrela, orduan, gure kandidatuak izango dira, aberbi, aberlau, antzekoak hau da. Bai, ikusten duguna da, bere berretzailea bikoitia izango dela. Orduan nila, ondorioztatu dezaket, N bikoitia izan daitekena. Deno gauz, ez da? Ez da izango N amairu edo mauz izango da, amalau, hori izango zen, lehenengo gauza. Bigarren gauza. Hemen negatiboarekin hasten da, eta gero positiboarekin, eta hau negatiboa izango da. Beraz, bi izango da negatiboarekin, lau, positiboarekin, ez da? Ez da, egiten badugu horra bikoitekin, ikusten dugu horrela, bi negatiboa, lau positiboa. Sei negatiboa, sortzi positiboa, ez da? Hau izango dira negatiboak, eta hau positiboa. Orduan hemen amar, amabi, eta horrela, bai? Eta gure ustez, jakin da, hauek negatiboak izango direla, hemetik erroriko dira, beraz, N, hemetik ongo da, bai? Baina garrantzitsuen, hemen ikusten dugu daukagula bi, eta hemen lau. Hau da, bi ber bat, lau da, bi ber bi. Eta fijatzen bazarete, eta nik ustut hor dagoela gakoa, 2048 biren batura da. Zergaitzi daki guau, ba, bueno, gogora ekartzen badituzue telefonoetako memoriak eta horrelako gauzak, bai? Zazpire, 1024, 1024 erdia zirunda mao, eta horrelakoak, bazkenean dira biren berreturak. Orduan, begiratzen baduzue, zenbat kalkulagailu hartzen baduzue eta azten bazarete biderkatzen ikusiko duzue 2048 dela, bueno, nik hartuko kalkulagailu eta zikoen segiten. Bi, berdin, lau. Eta jarraitzen banez egiten, zenbat aldiz behar ditut? Ba, behar ditut, amaika aldiz egin behar dut. Orduan, nidakit, bi, ber, amaika dela 2048. Fijatzen bagara, bai, esan dugu, aberbi hemen geratzen dela, negatibarekin, aberra hemen, hau da, aberbi daukagunean, hemen daukaguna da, bi ber bat. Aberlau daukagunean, hemen daukagunea da, bi ber bi. Azkenean, hemen gozen bakia da, honen bikoitza. Aberla daukagunean, honen bikoitza, ez da? Orduan, aber bost egiten dugunean lortuko dugu hau bezalako bat, aber sei egiten dugunean berreskuratuko dugu honen antzekoa eta esango genuke bi berri. Hau da, eman behar ditut bi salto zenbaki hau bat igo dadin. Beraz, bi berra maika lortzeko eman behar dut 22 salto, bai? Bi ber bat lortzeko, oza, parkatu, bi ber bi lortzeko lau salto behar ditut, ba, bi ber amaika hemen agertzeko egin behar ditut 22 salto. Beraz, nila ondorioztatu dezaket horrekin, bai, N hori izango dela 22 zerbaitik, 22 salto eman ditudalako. A berrogeita bi izango nuke, hau bezalako estruktura bat non zera gertzen den, fijatzen mazarete, hemen jarra daitzen bat dugu idazten, ama lau, ama zei, ama sortzi, hogei eta hogeita bi hemen jausten da, beraz, honek izango dugu negatibo bat eta negatibo bat, eta konparatzen bat dugu, honen lauren erdia da, bi ber zenbakienen erdia, beraz izango da, bi ber, biber hogeita biren erdia, biber amaika, biber amaika. Eta biber amaika da, 2048. Beraz ni, ondorioztatu dezaket horrela, N balio duela hogeita bi.